Arratsaldeon ikusentzule guztiok, hemen gaituzue Lexakatik zuzenean, San Fermin torneoko finalerdietako azken partida. Beroketa lanetan ditugu jada gaur gorriz izango ditugun Maili Barrokal eta Ane Mendiburu eta Urdinez berriz, Iera Iturriaga eta Olatz Ruiz de Larramendi. Esan aurreko astean izan zutela final laurdeneko partida Iturriaga eta Olatzek, partida ezin izan zuten amaitu, Marta Gomezek min hartu baitzuen eta zuzenean final erditara sailkatu ziren aurreko igandetik, eta Maili eta Mendiburu berriz txapelketan gaur sartuko dira final erdietan. Aurreko urteko txapeldun izanik Maili Barrokal, aurten honela suertatu zaio final erditan zuzenean sartzea. Batzuetan partidak aurretik izateak motorrak berotzeko balio izaten du, eta gaurko honetan kale edo bale izango dute gorriek, eta urdinek berriz rodaje pixka bat einez atzetik aurrerako bidea egin dute, eta aurreko asteko partida nahiz eta ez amaitu, partida horren irabazle direlarik hementxe ditugu. Dagoeneko beroketa lanak eginda, kanpoan bero dugu, frontoian ere bai, baina airea oentxe sartzen zaigu atzetik eta gustora hartzen da, egia esan, bero handia bai dugu frontoian. Hortxe gaurko protagonistak aurkezpenera. Lau pilotariak, ea txapak zer dioen, txamponak gorri ala urdin. Urdin izango da, beraz gaurko final erdiari Ierak emango dio hasiera. Esan behar da, gaurko partida honetatik finalerako txartela dutela jokoan, beraz partida garrantzitsua eta emozioz beterikoa baldin bada, ikusleen gozagarri izango dugu. Esan finala bihar dela Labrit pilotalekuan, 12-tatik aurrera, 12-tatik aurrera lehen da bizi binakako partida izango dugu, eta bigarren partida berriz finala. Finaleko sailkatuak jada baditugu, Oskoz eta Orbegozo, eta gaurko garaileak izango dira finalaren bestaldean. Olatzek atzera erdira, Anek luze aztartuz, jaso Olatzek. Maili aukera azpitik indartsu, ondo Olatzek. Aztartu baina ondo ekarri du Olatzek, Maili atzera. Jaitsi Anek, indartsu Ierak, ezkerrez ondo Anek atzeratuz. Zabaldu Maita, Mailik, Olatzek luze. Jaitsi Ierak, Mailik ekarri, aukera Ierak, dejada txokoan, hor da Maili, atzera. Olatzek luze, emana dator, hor da Ane, botibolea zerantzun. Bipareta kaskar xamarra irten zaio hortzen Maili, eta atzeraka ekarri hazidu Olatz, eta nahi baina bote makurtxo egin dio. Tantoa gorri, bat eta utxekoa lehenengo
Tanto gogorra jokatu dute lau pilotariek. Berotzeko tanto ona eta lau pilotariak ondo ikusi digu gozatzen. Sakea ondo erantzun dio Olatzek. Pareta askorekin Anek, Olatzek moztu. Magik, atzera. Jaitsi Olatzek, hor da Magik azpitik indartsu, eman da Olatzek ere. Anek gozatu eta atzera. Partidari gorrekin diote aurreneko tanto hauetan Zabalera naita Olatzek, bildu Magik, aukera Magik, zabaldu naita, hor da Aiera, ekarri! Aukerako Magik berriz ere, dejada txokoan, hor da Aiera, txokoan dejada beste bat, atzera, hor da Olatz, ekarri, Zabalera barruan da, atzera Anek. Olatzen motz gelditu zaio, baina ekarri. Aukera Magik, Zabalera naita eman da dator, Sotamano topa gainean eta tanto azkenean suerte pixkatekin, baina tantoa urdin, tanto ederra ikusi dugu, hau ere oso nahasia defentsan bikain arrituri da, Taneak ere eta Sotamano hori ozta-ozta Zabalean txapagainan izan da, banakoa dugu markagailuan. Esan dugu bero egiten duela. Eta bero egiten duela eta egia esan hasi dira bezala partidan antzemango dute, hemendik aurrera pilotariek bukaeraino horrela jarraitu behar badute. Luze, Olatzek gozatuta, Anek ederki erantzun dio, jaitsi Olatzek, bazartu Magik, ondo erantzun dio Olatzek, atzera Magik, Zabaldu Hierak, hortxe da Magik, Zabaletik Zabalera, Olatz, ekarri, bai barruan da, dejada txokoan, Hierak beste dejada bat, Ane hor da, atzeratu. Olatzek, luze, jarri du, atzetik. Bazartu egingo zaio, ez da derra, baina kanpora joan zaio pilota hori Olatzi, asko bazartu du pelotaka hori Anek, eta naizta atera duen paretatik Zabalegi joan zaio, eta 2-batekoa gorriak aurretik. Partida ederra ikusten ari garena, hasiera hau bikaina eman diote. Sari potolo dago, beraz denak nahi dute final horretan egon. Eta antzeman da, Zabalera dejada bikaina Magik hor txokotik Zabalerako. Kinu hori ondo menderatzen du eta benetan ederra atera zaio. 3-1 gorriak aurretik. Sakera Magik. Sakea azpitik ateratakoa erantzun Olatzek. Ozta txapa gainean izan da.
Bastarrera tira dio, eta hau bai. Bera jontzaia olatzi, asko tira dio hor, eman da, zijoan Magic indar handiz eman dio, eta nahi baino gehiago sartu zaio gorputzera olatzi, 4-1. Sakea da eta erantzuna kanpora joan zaio olatzi. 5-1 sakez. Min egiten ari da orain Magi. Pozoitu egin zaio sake hori ere eta kanpora joan zaio. Bazartu egin zaio, motx xantzean gelditu zaio, baina atzera hierak, zabaluz, bikain erantzun Magic, luze olatzek. Gozatu, olatze, pilotakada ederra da, eskubiz jarri eta atzeratu hierak. Ondo moztu, zabaldu Anek, baina behera jontzaio hor moztutako pilota hori. Paretara sartu horretik tiradio kolpea Anek zabaltzeko intentzioarekin, baina behera jontzaio 2-5 eta pelota aldaketa urdinek. Sakera hiera. Sakea eskubiz erantzun dio Anek. Motxantzean gelditu zaio olatzi, aukera Magic, ez du ondo jo. Anek, atzera, baztartuz gainera. Magic sartuko da. Moztu eta azpitik, erantzun olatzek, aukera Magic, dejada txokoan, hor da hiera dejadakin, aukera Magic, manda dijoa, ezker airez, ez da iritsi pilotakada hori, olatzen pilotakada hori. Txapa gainera, 6-2 markagailuan, Magic hor aurrean harrapatzen duenean, bizi eta indartsu ematen dio eta pilotak astinduta baditu jada 3 tanto horrela eginak. Aurrena txokoan behartu hiera eta gero atzeraka ateraz. Sakea da, erantzun olatzek, aukerakoa gelditu zaio Magiri, indartsu atzera. Luze olatzek, bikaina pilotaka da, baztartu egin zaio, eskubiz erantzun du Anek. Luze da belki pilota gozatuz olatzek, baina Ane bikainari da erantzuten. Magi zabalera, menda hiera bildu. Olatz, atzera, astinduz pelota. Aurrean gelditu zaio Magiri, hemen da azpitik, tire dio, karri olatzek, sartu egin zaio Magiri.
Bai, sartu gaberze. Iera, atzera. Pareta askorekin. Atzera, Olatzek, eskubi zane, erantzun ederki. Jaitsi, Iera, ekarri Magik, ondo. Errez ari da Ane pilotan, atzetik oso komodo ikusten da. Eta oraingo pelotakada hori Olatzek astintzera joan da, baina gora jontzaio. Gozatzen ari da pilota harrapatutakoan Olatz, baina gehiago behertzen baita. Eta etenaldi askatu dute urdinek. Magik aurrean pelota asko hartzen ari da, aukerako asko hartzen ari da, eta hor min egiten erasoan. Ia erabat eta Magi sakera. Zabalera naita, Ierak erantzun, dejada txokoan, eta hor tupust egin du Ierak, baina orain ikusiko dugu errepikapenean. Magi gelditu da, eta hor txokora botatako dejada ederra. 8. gorriek, 8-2 markagailuan. Hasiera esan dugu, azken aurreneko 3-4 tanto oso gogorra izan dira, pelotariak asko mugitu behar izan dute denak ere kantxan, baina esan behar da gorriak gehienean erasoan ari direla eta lan zailagoa dituztela urdinek, Ierak aurrean aukera gutxirekin, eta atzetik komodo ari da, eta Magik aurrean pelota astintzeko aukera gehiagorekin eta aprobetxatzen. Arro baztertuz Anek pelotakada ederra, erantzun Olatzek, txokoa moztu Magik, dejada txokoan Ierak, eta hor bai paretara sartu zaio azken momentuan Magiri, eta tantoa urdin, 3-8. Tragoska egin, estanean, bero, esan dugu, bero egiten duela hemen izerdipatxetan. Jendea eta pilotariak zesanik ez. Beharko hidratatu. Sakea asko irten da, erantzun Anek aukera. Ierak jaitsi pelota hori indartsu dator, baina erantzun ondo. Magik eta baztertu gainera, eta tantoa urdin, ez, gorri, esan behar du. Asko baztertu zaio azken nunean. Hor, Olatzi Magik pelota zaila ekarri du eta berari. Pelota
Aldatu dute urdinek, baina ezin izan dute takadatxoa egin. 9. lortu dute gorriek, 9 eta 3 markagailuan. Sake txarra, jaso Olatzek. Ierak zabaldu, hor da Magi, Olatz atzeraka. Luze. Anek jetxi, Iera hor da. Zabaldu eta Magik moztu. Tejada txokoan hor da, atzera astindu pelota, airez saiatu da, ezkerrez. Sotamano Olatz, baina behera joan zaio 3 eta 10 eta 3 markagailuan. Dejada ona zen, Ierarena, baina ane adi zegoen errez iritsi da eta gainera hartuta pelota erke astindu du eta hor aurretikan pelota astindutakoan atera egiten da eta hor min handia egiten ari dira bat bikote gorria. Magi sakera, sakea ona da eta hor zazpitik baztertutako pilota hori ezin izan du ekarri Olatzek. 11 eta 3 lanak zailtzen ari zaizkie urdinei eta gorriak berriz markagailuan gero eta aldea handiagoarekin, haizea alde dutela. Bikote hor beste sake bat txosta erain dio eta hor ezinezko egintzaio Olatzi, 12. Gehiago erasan da ikusten dugu Olatz momentu honetan, nekea beroa edo animikoki ere etxiarazten. Gorriak ikusita nola ari diren, baina partida segi emarra dago, hendik erdia dagoen da. Sari potoloa dago, biharko finalerako txartela, eta hemen dena eman beharra dago. Bikaina pelotaka da Anerena, jetxi Olatzek, Anek Magik zabalera, aurreko batean ere jokaldi hori egin du, orduan bikaina atera zaio, baina orain gontan txapapera botata. Lehenengo pilota du galdua Magik. Eta sakea Ieraren esku, hor ikusten dugu Iera erabat Olatz animatzen, oraindik ez dagoela bukatua, segi ebra dagoela, eta ea, lortzen duten takadatxo bat, hoixe behar badute baitute, tantoak banaka bai, baina ezin takadatxo hori lortuz dabiltza eta. Olatzek pelotaka da ederra, Anek bikain, txapara joan zaio, goiko txapara. Pelotaka da ederra hor gozatu duena Olatzek eta Anek naiz eta bikain sartu duen eskuan, gehiegi erratu du. 5. urdinek, 5 eta 12 markagailuan. Sakea gurutzatua, Anek erantzun, aukera Ierak gutxitan nahi da, aukerak garbiak edukitzen eta orain aprobetxatzeko monduen. Boleaz erantzun ona da, nena gozatu Olatzek, atzera. Erantzun, Anek, aztartuz gainera, Olatzi, aukera Magik, atzera zabalduz, bildu Olatzek, osta, barruan.
sartu entzaio, baina bikain modatu da aukera, Ierak, jaitsi hor, pelota, pareta jo du, zabaldu, sota manoz, Olatzek, Magik baztartu, baina erantzun Olatzek, aukera Magi berriz ere, jaitsi pelota hori, jaso Ierak, beste aukera bat Magientzako, moztu, hor da Olatz, jaso, nola, aukera hanek, astindu pelota atzerak etorrita, karri, tanto hau gorra dijoa Olatzentzako, karri hori ere Magiri bazartu entzaio, eta tantoa urdin, defensan ibili behar izan dute, asko behartu dute tanto honetan ere Olatz, baina azkenean tantoa urdin, sei eta 12koa markagailuan. Lehen esan dugu, takadatxoa behar dutela eta orain azkenengo tantotxo hauek behintzat pixkanan egin dituzte. Ea, jarraipena emateik duten. Sakea Ierak, gurutzatuaz, paretan sartzerako tira dio, eta bikain erantzun lanek aukera Ierak, atzera. Era atzera etorrita berriz ere luze pelota, Magi atzeraka, jaitsi pelota bai, Olatzek, astindu! Pelotaka da ederra! Hanek, bikain erantzun. Zabaldu, Hanek erantzun, baztartu, egingo da pelota hori, txartuko zaio Olatzi, iritsi da, zabalera, airez, erantzun Ierak, aukera Magik, ezkertekin atzera. Hanek, atzera. Baztartu Olatzi, baina ekarri aukera Magik, jaitsi. Moztu Hanek, erantzun Olatzek, baztartuz, atzera. Tanto gorra dijo hau ere, piloteatua, eta garrantzitsua, bikote txartzat, garbi ikusi dugu ere, arrasto parean gara, pelotaka da, Magiren pelotaka da hori, Zabalera nahita bota du hor asko bertzen ditu pilotari aurkariak, baina Zabalik joan zaio arrasto gainean egin du botea, beraz 7. tantoa urdinentzako eta pixkanaka badatoz atzetik aurrera. Tenaldia eskatu dute. Edari pixka bat hartu. Freska, atzera, hurbildu dira pilotariak Olatzek. Ur parrasta bat bizkarretik bera, freskoa, ea partidako horra dijoa beretzat askoa dira behartzen lau pilotariak. Baina gehien bat bera dira behartzen eta ez zaio gaizkitorriko ur parrasta hori. Berriz ere kantxan lau pilotariak. Eta sakea. Ierak aterako du. Jendea abanikoak astintzen ari dira, esan bezala beroi
egiten du, baina jendea hurbildu da, mente politia dugu hemen San Fermin. Iruña bakarrik ez, Lesakan ere San Fermine dira, festa giro bete-betean daude, eta nabari da hemen jendeak festarako giroa duela. Tantoa berriz jokoan, baztartu entzei Olatzi, baina ekarri aukera, Magic, atzera, astindu pelota. Botea tira jo, boti boleaz, ondo modatu da Olatz. Moztu Magic, Olatzek ekarri. Beste zaparaldia erantzun Olatzek, ondo erantzuten Olatz. Erdi-erdikoa atzera eta baztartu egingo du gainera, Aneri txartu zaio, aukera. Ierarentzako, moztu, karri. Anek, moztu berriz ere hor txapagainean, eta adi, Magic. Olatz, atzera. Pareta ikutu du eta nahi bezala ez da atera. Luze da berkie, bi pelotari atzelariek, pelota Zabalerako bidean jarri du hor Olatz Ierak. Dejada egin nahi zuen, baina behera joan zaio jokalde azkarra, engainatua izango zuen Magic, baina segitetxoa eta tantoa gorri eta saiatu beharra doka, Ierak, Olatz ari dira, bikote gorria asko ari da kastigatzen atzegalde horretan, asko behartzen eta aukerak aprobetxatu behar ditu eta saiatu beharra doka. Txapagainan jarri du hoi, eta Olatz atzeraka ondo erantzun, esan behar da, defentsan ere ederki modaltetan ari dira, baina erasoan gutxitan ikusten du bikote urdina, eta lan zailagoak dira beti horiek. Eta frontoi honetan agintzen duenak, errezagoa ditu lanak. Zartu entzaio, baina ondo moldatu da Ane Oiera. Okerakoa luze, Olatzek. Erdi-erdiko pelota, Magic, atzera. Hanketara, aritzaio asko jokatzen gaur Magic, Olatzi. Hau arroago, erantzun Olatzek. Magic aukera, atzeraka, erdi-erdiko pelota. Anek, atzera. Partidu serioa egiten ari da, ez da txeitegari, ez da jokaldiak batzuetan gustatzen zaio, baina gaur serio diardu lanean. Atzeraka, etorri, Iera laguntzera, pilotaka da ona, bazartu egingo zaio Aneri, erantzun ona. Bazartu Olatzi eta bai ondo atera du pelota zail hori, Zabalera nahita, airez, Ierak. Gauza bat baino gehiago pentsatu du Magic eta erdiko pelota utzi dio Ierari. Iera berriz ere dejada txokoan eta hor bai asmatu du. Hortaxera joan da, hor jetxiteko pelota hori txosta eragitera eta bikain egin du. Harrapatu du Magic. Tantoa urdin, 8 eta 13 markagailuan.
arrastoa utzi izango du Magik lurrean, epaileak sekatzeko agindu eman du. Hemen publikotik animoak. Hortxe lau pilotari arnaz alditxoa. Ondo torreko zitzaien eten alditxo hau. Bero. Deu eta antzemat zaie pilotarieri ere. Sakea hieraren esku. Ea, aprobetxatzeko moduan den. Orain arte ez du lortu sakerik, hierak iruditu Magik. Sakea da, erantzun onanek, aukera hierantzako. Eskatu Anek eta luze. Gozatzen ari da gaur. Ane baztartu egingo zaio eta hor erteko tezan zaintzegoen Olatzek, baina botea. Egin eta atzeraka atera da hor pelota hori zaion nahi bezala atera. Suerte pixkatekin, 14. gorriak. 14-8. Aldea murriztu dute lehen, baina orain azkenengo tanto horren ondotik ezin izan dute takadatxoa egin, beste tanto bat gorri, sakea da, erantzun Olatzek aukera, Magik ordea astindu pelota emanda dator, erantzun Olatzek Anek, luze jarri du, indartxu Olatzek, Erak, atzera, bazartuz, Magi torreko atzeaka, Erak, Olatzi motx gelditu zaio hor, Erak utzi dio, baina atzet xamarren gelditu atzeon Olatz. Nekien, eraginak edo, ez da mugitu, Era sartuko otezen geratu eginda eta geho naizta joan den. Motz gelditu zaio eta oso behartuta jodu pilota hori. 15garrena, 15-8, gorriak aurretik. Sakea Magik. Txosta erendio, baina ondo mondatu da Olatz. Zabaldu Magik nahita, zabalegi. Lehen ere beste baten olaxe luze zabalduz saiatu da, arrastoaren gainean. Izan da orduan eta orain berriz bat zabalegi. Bantzaio frontoi honetan asko bertzen dira, hor zabaleko pilota horietan eta hortan saiatu da, behin baino eta Magik. Oraingoan utxa eta tantoa urdin, sakea pinar dira, Magik sartu da, dejada txokoan hor da, ane errez iristen da hankareinak ditu. Iera sartuko da, bi gorriak trukaturik, Magik ondo modatu da, zabaldu Ierak, Magik jaso, airez, Anek, aukera Ierak, txokoan utzi du, bi paretatxoa eta bi gorrien artera. Asko astindu hor, nahastu ditu oraingo honetan, tanto honetan, Ierak, gorriak, trukatuta ere ibili dira, defentsan ondo modatu dira, baina azkenean tantoa urdin eta 10garrena
ikusten da hemen erasoan dabilenak asko aintzeula defentsan oso behertuta ibiltzen dira aurkariak eta azken tanto parauetan hierak hartu du aginte makila eta hor bai gehiago bertzen gorriak. Magik luze, Olatzek txapara joan zaio, asko arrotu du, horren matera joan da gozatu du, pelotak da hori, baina gehiegi arrotu zaio. 16 garrena, tanto garrantzitsua zen, hau urdinentzako, baina goragi joan zaio ba Olatzik. 16 eta 10 gorriak aurretik. Mai, sakea da, erantzun, Olatzek arro, barruan da, moztu, so Olatzek, Mai, deja txokoan hor da, hiera, jaso, ez da iritsi, pelota hori, aukeran hor oso aurrean hartzen du pilota Maik eta nahi eran hor aukera asko sortzen. Ari da, horrelariak hor aurrean hartutakoan gauzak errezten zaizkie eta gaurko honetan Mai aurreko kuadroien parean ari da lanak errezago egiten. Beste sake bat, 17 eta 10 markagailuan, sakea eskubitz erantzuteko moduan eta ondo erantzun dio hiera moztu de txokora jokaldia hierak jaso Maik Olatzek horma askorekin nahi bezala ez du gozatu bazartu ingo zaio hierari zabaldu hor da Mai jaso eta atzeratu Olatzek aukera astindu pelota jaso bazartuko pelota hori Olatzek zabaldu naita sotaman erantzun hierak zabaldu naita berriz hanek eta jaso hierak txokora dejada ginez Maik atzeratu eta hanek dejada txokoan hor da hiera atzera jaso eta atzeratu hanek Olatzi bazartu Mairi bikain atzeratu eskatu Olatzek gozatu Olatze, pilotaka da ederra da ezkerrez ondo modatu da ordean ezkerrez bikain moldatzen ari da hor pelota zail asko ekartzen ezker bikaina beste pelota zail bat ederki atzeratu ezkerrez Olatzek aukera atzera bazartuz hiera sartuko da hane asko ari da sartzen tanto honetan, tanto garrantzitsua neketsua da eta garrantzitsua da hor urdinentzako batipat tantoa gorriak ingo elzeba 18 garren alukete eta sufritu beharra dago bazartu Olatzi eta iritsiko frontixera pilotaka da hori 18 garrena gorrientzako atzean lortutako beste tanto bat Maik atzean baditu da lau tanto eginak etenaldi askatu dute urdinek Olatz atzera kanpora atera da aurreko etenaldian bezalaxe haize presko hartu ur parrasta
bizkarretik bera bota eta freskatu egin beharko du. Gogorra dejoa partidua, gainera beroak ere asko eragiten. Partidare peloteatua da, asko ari dira peloteatzen eta horrek azkenean nekea eta beroaren eraginak partiduen bukaerako nabarmentzen zaia. Hementxe dira berriz ere lau pilotariak kantxan beste tanto bati ekiteko prest. Hemezortzita 10, lau tantora dute gorriek finalerako txartela. Sakea da, aztik ondo erantzun dio Olatzek, aurrean Magik aukera. Sotamanoz erantzun Ierak, pilotak adorri. Magik, atzera. Olatzek erantzun, ondo. Moztu Ierak, Magik sartu entzaio, baina atera du, beste aukera hor azpitik eman da, eta han naizta saiatu den boleaz, oso beheko posturan jodu, bolea oso ona du, baina postura behartuan, ezin izan du eskuan ondo sartu, tantoa urdin, 11 eta 18 markagailuan. Moztu, Magik ekarri, baztartu egin zaio hor erantzun Olatzek nolabait, atzera Magik, Olatz. Lan asko egitea tokau zaio gaur Olatzi, baina sufritzen ari da. Agintzen une batzuetan, baina oso erantzun ona ematen atzetik han ere, eta nahi bezala ez gorriak gehiagotan agintzen ari baitira. Olatz, luze. Ierak hartuko da. Olatz. Arro, pareta askorekin. Hanek, arro. Pilota atzelariak. Luze pelota, Magi sartu da, zabalduz, Iera. Hor, moztu. Eta hor bai behartu du Magi atzeraka ekarriz. Eta txapara, joan zaio, txapa hotxa garbi entzun da, 12. urdinek, 12 eta 18. Moztutako 3. du Ierak. Sakea Ieraren esku. Sakea erdira. Hanek, jaso. Atera zaio Olatzi. Nahi bezala ez du luzatu ordea. Magik aukera. Atzera honek. Hau hobea da, baztartu. Baina Hanek ora joan zaio. Hor bai baztartu eta behartu du. Eta naizta. Eskuan bikain sartu zaion. Gehiek jarratu du Olatzek. Hanek. 13. urdinentzako. Atzean
lortu duen tantoa Olatzentzako. Sufrituz, baina ari dira tanto urdinak. Saki erantzun ona Anek, atzera Olatzek. Iara sartukoa, atzeraka Maili launtzera. Zabaldu Olatzek, emanda dator, Maili atzeraka, ekarri gainetik. Atzera zabaldu Zanek, bildu ondo Olatzek. Sartu entzio azken momentuan Aneri, baina ondo baldatu da, ozta frontisean barruan. Biotzaka da ederra Anerina. Bazartu dengo zaio, hor aukera, zabalera, Sotamanoz erantzun hierak. Atzera Maili, hemen da Olatz, bildu! Txosta ere indio, hor da, hiera bipareta, bai, ozta, hortzen Maili, azken pausua oraindik emateko zegoen. Eta behar baino lehenago tanto esan dut, ia iritsi eta ekarri baizuen txapa gainera Mailik, ozta. Ez da iritsi eta 14. tantoa urdinentzako. Ibili dira askoz gehiago agintzen gorriak, baina orain urdinek defentsan eta erasoan hobeto ari dira. Olatzek hor leno betekada desentea pasadu, orain ere beroa eta nekean eragina bai, baina sufritzen ari da. Baina ez dutu hortzak eta biharko sari potolaren bila. Inok ez du galdutzat eman nahi partidua. Dejada, berriz erantzun, zabalera, hierak, Ane hortzen, Olatz, ezkerrez, Mailik aukera, dejada txokoan, txosta ere indio, ekarri hierak, hor da Maili eta ekarri Olatzek, atzera, poleaz, Anek ondo, Olatz hartukoa berriz ere, zabaldu nahita, atzera, Anek bildu, hiera, postura behartuan, Maili gainetik ikandu pelota hori, pipareta, hor da Maili, txosta eraingo dio, hor da Olatzek, botea kanpora joan da azkenean, tantoa gorri, hemen ja motorrak behotuta daneantzako ere. Etenaldea berriz ere urdinek. Tanto garrantzitsua, oso garrantzitsua zen denentzat ere, eta arnasaldi politi hartu dute gorriek beren aldera erori denean. Meretzita 14 gorriak aurretik, baina urdinak ez daude uzteko, ez etxitzeko partida hau nahi dute behaiek ere. Pilotariak berriz ere kantxan, epaileak
Kutsartea egin da Oska jarduntzaile eta oraingoan ere bai. Maieren eskuetan pilota sakearen bila. 19-14. Sakea azpitik eman datos, erantzun, ozta, Jerak, zabaldu, hor da Magi, eman da, Olatz, bertu, bildu, iritsi da, atzera berriz ere Magik, erantzun Olatzek. Ane, oztu, ondo erantzun dio Jerak, arro, Anek, luze Olatzek ere, pilotaka ederra da. Jerak moztu, atzerak etorri Magik eta jaso. Luze Olatzek, ekarri bastartutako pelota hori, Anek, Jerak, zabaldu nahita eman da dator, bildu, Anek, Magik, karri Olatzek, botea barruan da, arro. Erasan da ikuste den dugu ontxe Olatz, ekarri hau ere, zabalean barruan da, Magi, moztu, txapa gainean da, bai, iritsi da, eman da dator, aire Olatzek, gainean da, zabalera nahita, jaso Jerak, atzera Anek, Olatzek. Ez da inor galtzeko, sufritzen, baina eskuak hortzak istututa, tantoa, gortu eta segi lanean. Magik, atzera, Olatz, erantzun, ondo bildu du, Ane ezkerrez, atzeratu, Jera, sartukoa, moztu hor, txapa gainean, jaso Magik, ezkerrez berrez Jerak, Ane sartukoa, moztu, txosta erain dio, baina atento zeon, Jera jaso du, txapa gainea hor moztuta, eta hor Olatzi bai, bera jontzaio. Ez dute barkatu, dena ematen ari dira. Defentsan, ikaragarri lan asko egiten, urdinak batipat, baina azkenengo moztutako pilota hori azkenean. Bera jontzaio Olatzi. 20. Gorriek bitantora dute finalerako txartela. Sakea Maieren esku. Partidan hasieran ditu 3 sakeak, aspaldian egin gabea da, jatzea nahikoa izaten da askotan, 4. lortu du guantxe, nik uste hemen bai, ja, partidaren gogortasunaren islara izan dela, hor, azken sake horren erantzuna, behera joate hori, Olatz, sufritzen ikusten dugu. Azken sakea, Maieren esku, eta 14. Txaloak. Frontoian, erantzuna, barruan da Olatzena, Anek, luze, bastartu egingo zaio. Magik aukera, moztu, Olatz. Ane, dejada txokoan, polit-txokoa bukatu nahi zuen partida, baina bera jontzaio. Gaur kontan oso gutxitan, ia batez esango nukenik, ez dela saiatu horrelako jokaldirik egiten, askotan zalea da, baina gaur partida serioa egiten ari da, lana eta azkenengo tanto hori bukaera eman nahi zion partidari.
saiakera politia zen, baina behera joan zaio 15garrena urdinek 7 tanto herrilan egin beharko dituzte, partida hau irabazita finaleko txartela lortzeko. Sakea Ierak, erantzuna Anek. Luze, bi atzelariak pelota. Iera sartuko da. Magi. Atzera. Magi sartuko berrize. Hor, txapagainean. Dejada arro samarra Ierak txokoan. Sotaman noz erantzun. Pilotak da horri. Ierak, atzera Anek. Gora joan zaia azken pilotak da hori. Olatzi. 22 eta 15 markagailuan azkenean. San Ferminetako finalerdi honen garaileak Magi Barrokal eta Ane Mendiburu biharko finalean izango ditugunak. Oskoz eta Orbegozoren aurkariak Barrokal eta Mendiburu izango dira bihar Labriten izango diren finalean. Bien, partida gogorra izan dugu, azkenerako gogortu da, hasieran haizea aldo zutela asko zerrezago gorriak, baina gero pixkanan tanto etorri dira urdinak, takadatxoa ere lortu dute une batean, eta naiz eta pixkat arrimatu diren gorriak sosendo aritu dira, eta azkenean markagailuan 22 eta 15 garaipena eta finalerako txartela gorrientzako. Ni ustet lau pilotariak ere lana gotik egin dutela eta gustora egon beharko luketela, nahiz eta galtzaileak ez pentsatu horrela, noski finaleko txartel hori gabe lortuta, geratuta, peine ez da pozik inor gelditzen. Orain pilotariak ea zer dioten askar batean oraintxe kontatuko dizuegu. Haize pixka bat hartzen ari dira pilotariak, eta partida gogorra izan ondoren. Eta laister batean izango ditugu gure estanean. Ea zer dioten gaurko garaileak. Bueno, neskak, zorionak gaurko partidagatik, eta finalean zaudete, pentsatzet gusto izango zetela. Eta gaurko partida esateko hasiera oso gogorra izan du, azken aurreneko tantoak oso gogorra izan dira, batea eta bestea, gero ordia zeuek aginten makila hartuta, takadatxo egin dezue. Hori ez, hasieran igual parekatxo ibili gara, gero ja distantzia hartu dugu, eta nik uste hor egon dela irabazteko punto hori edo, eta hori azken aldera ja kostatu zaigu gehiago, igual beroagatik denak nekatuago ginen, gainera Olatz Tailerak erason eta gobe ibili dire azkeneko hortan, baina irabaztea lortu dugu eta konten. Paso Maia, hasieran sakiakien minin dezu hor tanto batzu lortu juzu, gero naiz eta tanto ez zenun lortzen, asko bertzen zenun saketik hasita eta pelota oso aurrien hartzen zenun eta hor mina hundila egiteko aukerak etorri zaizkizu. Bai, nik
Janekin zagetik hasita miniteko aukera neukala, azkenan izagetik azkenaldean oso ondo egin naiz, hor azpiti zakatzen, eta ikusi dode bai fronte hau pixkat bizia zela, eta ni uste dut hor gehiago asmatu dutela, baina gero hanei jan nahi merituak kendu atxan indabe lanakin olatzei eusten, eta bueno, irabazita gustora lortutako garaipenakin eta finaleako txartelakin lortuta. Bueno, lan eharrain da lortu duzue finaleako txartela, Bilar beste aurkari batzuk, ea ze partida o ze final espero duzue? Bueno, gogora, no? Bakigu bikote oso sendoa, no? Oskoz aurrian azken aldean oso ondo ari da, ikusi gabe Lauterria mabera izan dela txapelun, eta bueno, konfiantza askokin ari dela, eta gero Janazu, bueno, atzetik oso ondo, oza que bueno, partio gogorra, baina bueno, gaur gauean errekuperau eta bihar egurra matera. Bueno, gaurko zorionak eta bihar ikusiko berritze. Eskerrik asko, Jana. Bueno, neskak, gogotik saiatu zeaten arren ezin izen da gaurko hau aurre atea. Aseran aurreneko tantotxuek oso gogorrak izan die, bilen aldea eroitzi ziren, baina gehor takadatxo ainduak gehiago aindu due, eta zeuek atzien asko bertuz olatz eta zu aukera gutxikin. Ba, irik uste pena bizko eta aurreneko zatin, errexaldin diute, 12, 2, 3 jaganga, eta gero bigarren zatin hobeki biliga, baina tarte handi ezeon, eta atzetik, baina bueno, tarte handi ezeon, buelta emateko. Hoxe esan dago ez, asko bertu zaitu ez zu atzien olatz, baina ez dizu etxi hor betealdi desentie pasata, baina tanto aurrea eta aurrea indezue, eta defensan lan ona inez, baina hoxe, atzien gaur haneke partido oso serio egin dut eta lan zaila jarraizkizue. Bai, hori da, gaur bereziki asko eman diote atzera, asko atzeratu jate, niri pilota ia guzti botatzen, aurren ez dute arriesgatu, eta hori hasieratik atzetik hasi gara, eta gero kosta zaigu barrapatzea. Bueno, gaurko ezin izin da, baina zorionak egin dago lanagatik, torneo honegatik da, bueno, beste baten beharko, gaurko batik, Bilar ikusiko behar. Bai, hori da, pozik egindakoakin. Bueno, gaurkoa hause izan da, gaurko finalerdi gogorra, beroak easan handia izan dune ustez, partidare gogortuta lau pilotari dauken danaiz eman dute, gorriek aintari ibilide asera hortan batipade eta errez joan zaizkie markagailuan, baina azkenean partida gogortu da eta jendearen gustagarri izan da. Hala ere, Barrokal eta Maili Mendiburu ditugu biharko finalistak, Oskoz eta Orbegozoren aurka arituko direnak, beraz, bihar 12 Labriten zita garrantzitsua, 12 aurrena binakako partida bat izango dugu, eta bigarren partida final handi hori. Eta animatu bertara, Labritera giro bikaina izango baita San Ferminetan, eta bestela berriz YouTubetik, beti bezala eta Hamaika Telebistan zuzena izango dituzue. Besterik gabe, atxalde hona izan, eta bihar arte.